Ibaia handira etorre gara gaur, hain zuzen ere, aurre demoraldean sartuta dagoelako Txingudi Rugby Kluba, eta bere barrenean dagoen emakumeen taldea biok Txingudi. Eta bertako, bi jokalariekin arituko gara, bai aurreko demoraldeaz, bai aurtengo demoraldeaz ere dagoeneko, prestaketetan murgituta daudelako. Eta gaur hemen ditugu gurekin, Lur Gaston eta Garazi Santos. Kaixo, zer moduz, neskak? Ondo. Kaixo, hemen txe. Aipatu dugu, aurre demoraldean sartuta zaudetela, uste dut, hau, elkarrizketa hau eta gero ez, honen ondotik zaren duzuela entrenamendua seguraski edo ibiliko zaretela lanean ez, dagoeneko, demoraldea prestatzen. Bai, hoi da, oain lehenengo amistosua ingo dugu urrengo asteburuan, orduan ja temporada nola izangoan ikusteko prestatzen nahi geha, asteburuntako. Eta nola dijo azte prestaketak, Garazi? Bueno, poliki, jende berriarekin, ikustenean nola moldatzen garen, ze ez gara ezagutzen asko, baina, bueno, pozik gaude, gogotxu. Behin gehiagotan egon gara, zuen taldekideekin, edo zuen entrenatzaileekin solasean azken 2 urteetan, ez? Batez ere, orain dela gutxi, erran dezakegu sortu zenutela berriz ere emakumeen taldea hemen Txingudi Rugby Kluban, eta geroztik, gauza, honitz lortu dituzue, ez? Eta orain dela 2 urte, hasi zineten, senior mailan liga jokatu zenuten lehen aldiz, eta pasaden urtean ere, bigarren aldiz jokatuta, hor, Euskadiko Ligako finalerdietan, ez, sartzea lortu zenuten. Aipatu genuen, ez, dakit, demorali historikoa izan zela taldearentzat, baina ez dakit zuek nola bizitu zenuten edo, nola sentitu zineten? Ni egia esan oso guztua, nire lehenengo urtea izan zen, eta pila bat ikasi nun, kidei esker, ze urte asko joazte batzuk, eta pila bat ikasiet, behai esker eta pila disfrutatuet, gaina arrut bila iruditzen hau dela, kirol oso polita, nahiz da kanpoko jendeak uste duen oso gorra dela ez da usten bezala eta pila disfrutatzen da, balore oso politak ju, eta nik pila gomendatzen dut jendea gerturatzea. Ederki, Garazi, zuk nola sentitu zinen? Ni superposik, emozionatu da guztiz, klaro, ni egon nintzen jolasten bera-beran, eta torri nintzen ona, en plan, ez du kompetitu nahi, chill, eta homekin una caña, y decía, pero, ¿qué es eso? Eta superposik, ez genuen zinisten hor egotea, eta super ondo, superposik. Lortu zenutena, handia izan zen, eta pentsatzen dut, ipatu dituzunez, Lur, balore horiek ere badutela zer ikusia, ez? Zuen ondokoekin hitz eginda ere, aipatzen dute behin baino gehiagotan, familia txiki edo, handi ere bazaretela ez, gero eta handiago agian, eta horrek ere laguntzen du, ez? Zuen arteko harreman horrek, laguntasun horrek, ez? Bai, azken finean, taldia geroz da lagunagoa izan, geroz eta hobeto jolaste zuzelaian. Orduan gure artean ondo ere matia garrantzitsuna da eta importantzia horrei eman genion. Temporadan lagunak izatea eta talde on bat izatea eta horrei esker lortu genuen gure artean konfiantza nahiko eukitzia zelaian ondo jolasteko. Ederki. Eta, hori baino gehiago ere bada ez, errugbia, eta pentsatzen dut teknikoki ere, geroz eta gehiago landu duzuela ez, zuen jokoa, taktikak edo bertzelako ez, joko moldeak. Pentsatzen dut orain dela 2 urtetik ona, hortan ere haunitz hobetu izanen dela ez, hasieran pixka bat probatzeko ez, hasiko zirela haunitz, baino poliki-poliki joan direla ez, eta zuek ere ez, pixkat erritmo hori hartzen eta teknika hori hartzen. Nola izan da ez, prozesu hori edo, zer da gehien landu duzuena pasaden denboraldian batez ere, geroz eta hobeak izateko? Eske gauza pilo bat landu behar ziren, egon ziren zaila, baina nik komunikatzea, zure ondokarekin hitz egitea, eta hori ez bazaudeka zelaian beraiekin zaila da gero guztiek elkarrekin jolaztea, eta hori bai landu genuen, eta bai nos metieron ahí mucha caña, hitz egin zuen artean, hori, bai. Bai, niko iso esango nuke. Ni gaina zerotik etorri nazela bai kontuatu nintzen asko lantzentzena, gure artean ondo ulertzea. Ederki eta, aurkarien inguruan solasean edo, pixkat, nola ikusi dituzte aurkariak edo nor izan da ez, edo ze talde izan da zuen aurkari hurbilena, zuzenena edo nola izan da hori? Nik esango nuke Durangoko neskak eta Iruñako neskak launikakoak hor egon dela un pike bastante zaienak izan dira partioak. Durango aurkako partio gehienak nahiko antzeko, pareko ibilia partioetan eta gorrak izan dira. Bai.
Hala ere, erran duguna, zuek finalerdietara ere ailegatu zineten, beraien kontra ere jokatu zenuten hor, eta, bueno, esperientzia ere polita, Pesatzen dut horrek ere, emanen dizuela, ez soilik motivazioa, aintzinera begitzeko, edo, bueno, denboraldi berri honi, begiratzeko, baizik eta, bueno, zuen buruengan ere sinesteko, edo ikusteko, posible dugu, eta gehiago egin agian ere bai, Bai, azkenean zure buruai animoak ematea eta talde mailan animoak ematea asko laguntzeu. Bai, justo hori esken. Bai, ondo. Ederki. Bueno, aurre denboraldian sartuta zaudete orain, pixkanaka hasi zarete entrenatzen eta, bueno, denboraldiari begira. Uste dut urri aldean, hasten duzuela denboraldia normalean, nola aurre ikusten duzu edo ez dakit oraindik ere agian goizegi da, baina ez dakit finkatu duzuen helbururen bat edo pasaden urtekoa bederen berdintzea edo hobetzea, bueno, ez dakit. Aurre ikusi nik aldaketa asko ikusi ditut. Ze jende aldaketa asko ondu da, jolasteko moduare asko aldatzen da, ze azkenean entrenadorez aldatu dugu aurten, entrenadore fitxaje berriak agu orduan. Joko moduare bai asko aldatukoa entrenadorian arabera izaten delako. Orduan aurre ikusi ikasketa asko ikustet. Baina ber nola di joan, ze kide berriak gea, talde berriak gea orduan da zerotik hasteko modua bezala. Hor talde lana ere egin behar da unitz, Bai, hori da, lehenengo ikasi gure artean jolasten eta gero ikusiko dugu konpetitu dezakegun edo ez. Lehenengo ikasi guztien artean. Piskat egokitzapena da, normalean aurre denboraldia eta horrela izanen da. Bai, hori da. Bai. Ederki, eta zer espero duzu, ikusi, pentsatzen dut lagun arteko hauetan adibidez, ikusiko duzuela pixka bat, nola zaudeten taldeak nola funtzionatzen duen, poliki, zer behar duzuen, zer egiten duzuen dagoeneko ongi, eta aipatu duzu, asteburu honetan lagun artekoa izanen duzuela, hori baliatuko duzu, bederen, ikusteko lehiaketan ere, edo lehiaketa martxa hori ere hartzeko, Bai, asko ikasten da, azkenean ez dakazunean ezer jokoan, olako amistosoak asko baliote ikusteko taldean nola joan, pertsona zure nola ikustezean, zelai barruan, orduan asko ikusi ezakegu, informazio asko ate ezakegu. Eta gauzak probatzeko ere, gauza berriak lagun artekoetan probatzen dira, ze hor ez dago zer galtzeko. Eta ondotik, liga hasiko da, Urrialdera, aipatu dugun bezala. Ez dakit, ikusiko da, oraindik ere agian aipatu duzu dagoeneko, goizegi dela, baina, helbururen bat baduzu edo pertsonalki, zerbait ikusten duzuena aurten lortu nahiko dela bai taldean, bai pertsonalki edo. Nik pertsonalki ikasten jarraitzea, iritzen hau kirol batean beti daula gauzak gehiago ikasteko, eta nik askoak ikasteko rugbiaren inguruan. Orduan, ikasten jarraitzea eta entrenadore aldaketakin ikusten da entrenadorean askoak bai, orduan iritzen hau asko jakin eta ikasi ezaketela. Ederki, garazi? Ni adibidez bestei laguntzea, aurten helburua bestei laguntzea eta nire kimina pasatzea. Ederki. Aipatuko dugure bai, zuen entrenamenduak beti aipatu duzuen bezala irekiak daudela oraindik ere, jende berriarentzat, eta pentsatzen dut irakurri dugu, klubak berak jakinarazi du bigarren talde bat ere sortzeko gogoa dagoela, eta ikusi duzuela azken urteetan geroz eta emakume gehiago bildu direla, bildu direla, errugbia probatzera, eta gian bigarren talde hori sortzeko gogoa badagoela. Ez dakit nola dagoen hori, edo nola ikusten duzuen? Bertzei gabe animatu nahi duzuen jendea. Animatu beti. Azkenean rugbia kirol txikia, gero ez da handiagoa da, baina oraindik kirol txikia izaten jarraitzu eta gehiago emakumetan. Emakumetan oso jende gutxi izatea. Orduan beti jendia etorraraz, no? Bigarren taldea ez dugu oraindik atera, baina atera dugu proiektu berri bat dela rugbi bosta, eta hor da rugbia jolastea, baina plakajeri gabe, ukitzera dena. Eta hor 12 urtetik aurrera etor daitezken eskak, nahi dutenak, eta beti preso, osea. Hori da, aipatuko dugu talde irekia dela. Ezakit entrenamenduak noiz izaten diren? Gureak dira astelen eta ostegunetan 7:00 - 8:30 eta astearteetan 7:30 - 9:00. Eta bostekoak oraindik ez daude ondo finkatuak, baina izango dira astelenetan segurazki. Ederki eta horren, ona, playa hondira etorri,
eta probatu, konpromesurik gabe, eta seguraski ez. Haunitzek aipatu dute etortzen dena gero errepikatzen duela, ez? Bai. Nei ala gertatu zit, eta inguruko asko bai, así que... Denako lasi gara nik uste, bat probatu, etorri pansketa. Pues geratuko naiz, porque esto está muy guay. Bai. Ederki, hori ere seinale ona da, ez? Gustora zaudetela, eta noski, errugbia polita dela, eta kirola, ez? Praktikatzeko kirol ederra dela, eta, horregatik hurbilduko edo hurbilaraziko dugu jendea, ez? Ona etortzea zuengana eta errugbia probatzera noski. Pertsegi gabe, zakit zerbait gehiago gelditzen zaizuen errateko edo animatu edo aipatuko dugu ere bai, iraila bukaeran, ez? Izanen duzuela emakumeen errugbi eguna, izango ditugu goizean jolasak, tokatak, gero dago bazkaria, eta gero jolasten dugu neskak beste lagunen arteko bat, eta gero arratsaldean ere jolasten dute mutilak triangular bat, osea, egongo da eguna hemen. Hoixe, animatu. Hori da. Errugbi eguna izanen da, dagoeneko ohitura bihurtuko dena, ez, gainera, urtero eginen dena. Intentzioa, bai. Eta horrek ere lagunduko du, ez, jendea hurbiltzera eta bederen errugbia ikustera eta agian, ez, etortzera. Bai, espero dugu. A ver. Ederkin eskak, mil esker gurekin egoteagatik, adi egonen gara, demoraldi honetan gertatzen denaz, eta noski, zorte hon eta animo. Mil esker.